Argazki batzuk ikustea nahiko genuke horrek. Bai. Miren, noski, ondo ezagunak egingo zaizkizun argazkiak, ze sare sozialetan zuri ikusi dizkizugu. Batzuk baino gehiago behar bada ez dute jakingo, zu Xabier Arzalluz zenaren alaba zarela. Orain gutxi esan zigun agur zuen aitak, baina diogu moduan zuri kendu dizkizugu sare sozialetatik argazki hauek ze harreman zeneukanzuk aitarekin. Ba, zoragarria. Zoragarria. Bai. Oso ona. Da, bueno, aitarik eta zoragarrina izan dut. Eta, bakizu, gehien maite duzun hori desagertzen denean, pixkat desorientatu duta zaude bizitzen. Eta asko faltan botatzen dut. Gainera bera oso presente zegoen nire bizitzan, eta egunero deitzen zidan. Bai? Egunero. Egunero hitz egiten zenuen, garekin. Etxean esan zenuenean moda mundura bideratu nahiko nuke, nire ibilbide profesionala, ze erantzun klase edo, ze babes? Ba oso ona. Bai? Oso ona. Nik aurretikan nazioarteko politikan, urte batzuk eman nituen lan egiten eta ikasketak egiten eta Londresen. Eta, momentu baten Londresen nire norabide aldatzea erabaki nuen. Eta historiara bueltatzea, zen nik berez historian hasi nitu nire ikasketak. Eta historian zein alorretan eta modan. Eta berari kontatu nionean oso ondo hartu zuen. Bai? Oso ondo. Gaina, oso ondo ez, oso pozik hartu zuen. Asko gustatzen zitzaion, berak izugarrizko sentsibilitatea zeukan, berak ere historiari buruz asko zekien. Eta txikitatik berak asko juten zen kanpora, atzerrira, eta danok bezala etxean museotara juten zen, eta beti ekartzen zian zerbait. Eta normalean izaten zen, modarekin harremana zeukan zerbait. Adibidez, nik oainikan gordeta dauzkat, ez dakit, Egipto garaiko, egiptiar kollar baten erreprodukzioa berak erosi zuena British Museumean. Edo Grezian juntzanean erosi zidan eraztun delfin edo izurde formakin duen eraztun bat. Beste reprodukzio bat, ez dakiz izukin arkeologikotan aurkitutako ez dakizaren. Berak ere bat? Orduan, nik uste, berak sustatu intzula nolabait, interes hori. Eta jazteko garaian noiz baita aholkurik eskatu dizu? Maitia hau honekin ondo? Bai. Beak bazun, bere ama jostuna zan, eta beak bazun nolabaiteko, nire ustez, bazun nolabaiteko elegantzia naturala, ez? Baina, jamak eta biok antolatzen genuen gauza. Hori ondo hartu zuen orduan, historiako ikasketak egin zen dituen, baina gero onartu. Oso pozik eta babes guztia izan nuen bere aldetikan. Hori zure alde. Euskal Herrian zer moduz dago panorama, modarena, alegia? Ondo, badaude sortzaile interesgarriak, eta gainera mundua hainbeste txikitu da, eta mundua handia eta txikia da, orduan gure sortzaileak dabiltza hemen eta han, eta hemen, eta hemen dihardute, edo ikasketakan egiten dituzte, edo behaien bildumak ez dakit nun saltzen dituzte, oso nazioarteko ikuspegiekin dihardute. Hemen ala ere adibidez badago industriarik, ez dakit, modara dedikatuta hortaz bizi ahal izateko eta? Moda dedikatzea ez da erresa. Mundu oso salvajea da. Eta sortzaile, marka baten baitan ez baldin baduzu lan egiten, mundu gogorra da. Orduan ez da erresa, inondik inora ez da ere. Eta egia esan guk, nahiz eta sortzaile batzuk oso interesgarri dian sortzaileak hemen izan, ez du historikoki, modaren industria bat izan, ez? Orduan horrek ez ditu gauzak errazen. Baina oin bizi dugun mundu digital honetan, gero eta erresagoa da zure bidea nolabait egitea, ez?